Bueno, gaurko prentxaurrekoaren funtsa, nik euskeraz egingo dut, eta gero Enrikek gazteleraz, gaurko prentxaurrekoaren funtsa, hain batean da, PP-ko gobernuak azken asteotan aditzera eman dituen neurrien gainean gure hausnarketa egitea. Izan ere, ba, bueno, inori ez dio ies egiten, ba, neurri murriztzailea direla, erabat, murrizketa politika bat aplikatu nahi duela alderdi popularrak, eta udaletako edo administrazioetako arduradun gean einean, ba, pixka bat, salatu ere egin nahi dugu, ez, gure eguneroko kudeak eta horretan zein eragin izango duten neurri hauek, eta Euskal Herriko lehen indar politikoa garenez, ezinbestean gaurko prentxaurre honen helburua da gure iritzia aditzera ematea, eta baita ere datozen egun eta asteetan baze jarduera eramango dugun, ba, bixka bat aurreratzea. Bueno, Rajoy jaunak eta Montoro jaunak adierazi digutenaren ondotik gauza bat nahiko garbi geratzen zaigu, ez? Gizartearen erdiko klaseetan eta behar gehienak dituztenetan zergak igoz, helburu oso konkretu bat dutela, eta da alor publikoa deusestatzea edo alor publikoaren indarra gutxitzea, eta horretarako erabili dutena da, zor publikoari aurre egin behar hori, ez, aitzakia gisa hartuta, ez dutena kontatzen da, zor publikoari aurre egiteko behar horretan, beti ere zor hori erosten duen eremu finantzieroa, edo eremu finantzieroaren mesedetan egingo dutela murrizketa sail guzti hau, ez. Baina badakigu, lehenengo neurri horiek aditzera eman dituzte, baina jakin ere badakigu, datozen asteetan edo hilabeteetan neurri berriak igarri dituztela, iragarri dituztela, eta pixka bat, horren esperoan eta zai ere bagaude. Bueno, orain planteatzen dituzten neurri hauen atzetik dauden asmoak ez dira berriak, ez? Euskal Herrian aspaldi ari gea ikusten eremu publikoa deusesteko edo desegiteko egiten ari diren lana, asmoie guztien atzean ere badago privatizazioak edo privatizazioen mesedetako politikak egitea eta privatizazioa areagotzeko aukera hori ematea, eta bildutik zalantzarik ez dago politika egintzan behintzat eredu hoien aldeko apusturik ez degula egingo. Privatizazio prozesuak azkartze honekin eta neurri hauek hartze hauekin batera helburuen artean lan harremanen liberalizazioa, lan baldintzak altetzea, hiritarren diruarekin finantzatzea alorra aberastu eta administrazioen erabakiguneak zentralizatzen bukatzea, horiek dira helburuak, hau da, erabakigunea Euskal Herrian izan beharrean Madrilen izatea eta gero eta eskumen gutxiago ematea Euskal Herrian ditugun erakundei. Zor publikoaren murrizketaren aitzakiapean ustezko aurrezki neurri horiek bestelako ondorioak dituzte benetan. Alegia, gainetik ikusten dena, baino larriagoa da implantatu nahi dutena. Politika honekin lortu nahi dena da, praktikan alor eta zerbitzu publiko guztiak suntxitzea eta eskumenez galeraztea. Sektore publikoa reformatzeko neurrin artean aipatu dute tasa de reposizion edo delako hori, hori etetea edo gelditzea, eta horrek ekarriko lukena da jubilazioengatik funtzionarioak uzten dituzten lanpostu horiek ezin bete ahal izatea, eta horrek oso denbora gutxian ondori oso garbi bat dauka. Lanpostu horiek bete ezin badira, nola bermatuko dituzte udalek edo beste erakunde batzuek lanpostu horiek libre uzten dituzten funtzioak eta bete beharrak. Horrek suposatuko luke langile gutxiago izatea udaletan, eta hainbat lan behar diren mailan edo kalitatean ezin egin ahal izatea. Beraz, baldintzetan eta zerbitzuen kalitateetan zuzenki eragingo duten neurriak dira, eta zuzenki eragingo dute noski oso modu desegokian eta txarrean. Honi gehitzen baldin badiogu, enplegu eskaintza publikoa izoztuko dutela, eskumena are eta gutxiago geratzen zaigu, ez? Orain udaletan ardura politikoa daukagun hori, batetik, ezin baditugu bete jubilazioengatik utxi geratzen diren postuak eta bestetik ezin baldin badugu enplegu eskaintza publikoa martxan jarri, udaletara iritsi ginenetik planteatu ditugun aurtengo eta legealdi osorako planteatu ditugun hainbat eta hainbat neurri, nahiko kilikolo jartzen dituzte erabakiok. Orduan, lehen azaldutako neurrien beste ondorio nabarmenetako bat, aipatu bezala, privatizazioaren eremuan dago,
aukera berriak zabaltzen direlako zerbitzu publikoak esku pribatuetara pasatzeko. Hain zuzen ere, hori da neoliberalismoaren helburuetako bat, hori da Alderdi Popularraren helburuetako bat. Zerbitzu publikoa indarrez galtzen ustea edo hiltzen ustea eta horren ondoan ba pribatizazioa areagotu behar izatea. Noski, ezin baldin badugu enplegu propioa sortu, lanpostu propioak sortu eta hainbat zerbitzu baldin baditu udalaren menpe, ezin bestean behartzen gaituzte edo hori egin nahi dute gutxienez, behartu nahi gaituzte kontratazio guzti horiek pribatizatzera. Guztionen ondorioz, zerbitzu publikoen kalitatea galduko dala aipatu dugu, privatizazioa eta prekarietatea areagotuko direla, eta horrekin batera urtetan zehar egindako borrokaz, lanaz eta esfortzuz lortutako eskubide eta lan baldintzak galdu egingo dira edo galtzeko bidean jarriko dira. Eta eraberean, babes soziala bermatzeko bitartekoak neurriak eta politikak ere kaltetuak izango dira. Krisia, darabilte denek ahotan, krisia da hau guztiaren zat aitzakia, baina hauek nahi dutena da krisiaren aitzaki ezin hobe horrekin iraunkor bihurtu nahi dute, gaindi ezineko krisi bat bihurtu nahi dute hau, beraien eredu neoliberal hori inposatzeko. Ezinbestean eta amaitzen joateko guztionen aurrean bildutik entzun ditugu, esandako guztiak edo orain arte esan direna behintzat, eta esango dituztenak ere entzungo ditugu, baina bestelako proposamen eta planteamenduak jarri nahi ditugu mai gainean, eta uste dugu baina garaia eta unea dela proposamen horiek mai gainean jartzeko. Proposamen horien oinarrian gutxienezko elementu batzuk finkatu beharko dira, hau da lanpostuen defentsa, guztiaren gainetik lanpostuen defentsa, maila desfavorezituenetan edo beheko mailetan dauden langileen erosahalmenaren berma, ze hori ere zalantzan jartzen den zerbait da, ez? Langileon erosahalmenaren berma hori, berdintasun politikak egitea, garatzea eta indartzea legealdi hasieran adierazi dugu dela gure egitasmoetako bat eta horretan segitzea guste dugu, ba inzidentzia izango duela neurri hauei gain hartzen. Eta horrekin batera euskera heziketa eta zerbitzuen kalitatea bultzatzeko inbertsioak egitea. Inbertsioak egitearena, ondo ezagutzen dezute, ez dela izango datozen urte hauetan ez gutxinez oraingoan eta datorrenean erreza suertatuko zaigun zerbait, baina bildutik behintzat alegin horretan egingo dugu aurrera. Eta norabide horretan eta aipatutako eduki guztien arabera, bilduk eragile sozial, politiko eta sindikalekin konpartitu nahi du proposamen hau, eztabaidarako aportazio gisa, baino baita ere arlor eta zerbitzu publikoak defendatzeko lantresna bezala. Horregatik, datozen egunetan Euskal Herriko udalerrietan mozio bat aurkeztuko dugu, bestelako eragileen aportazioak eta kontutan hartzeko, eta mozio hoien bitartez nahi dugu garatu neurri guzti hauen kontrako gure egitasmoa. Hildo horretan ekingo dio beraz bilduk Madrildi datozkigun inposaketa hoiei, eta neurri neoliberal hoien aurrean gure defentsa egiten segituko dugula aldarrikatu nahi dugu zerbitzu publikoaren alde. Eta besterik gabe, horrekin batera, dei egiten diogu, eragile desberdinei eta gizarteari, Madrildi datorkigun eraso horri aurre egiteko eta arduraz jokatzeko dagokigun edo herriak eman digun ahalmen hori bere horretan defendatu dezagun.